Ehunka langile bildu dira Amurreko Tubos Reunidosen lantegiko zubian, enpresa talde berekoa den Productos Tubulareseko beharginei elkartasuna adierazteko. Egon ginen hitz egiten komiteko kideak eta iruditu zitzaigun ideia ona etortzea, nolabait eszenifikatzeko langileen artean dagoen batasuna. Bai, Productos Tubularesen aldetik zein badakigulako arazoa ona heltzeko arrisku handia dagoela, Amurrioseko Tubos Reunidoseko lankideekin nolabait eszenifikatzeko. Mahai gainean ipini diguten erasoaren kontra aurkezteko. Izatez aurkeztu egin digutena izan da hitzarmen kolektiboaren inaplikazioa, estintzio ere bat, eta baita ere langileen eskubideen modifikazio sustantziala. Eta badakigu eraso bortitz honen aurrean, behintzat erantzuna beraiek eineko bortitza izan behar dela, eta ideia horrekin hona etorri gara, nolabait eszenifikatzeko eta aurkezteko indartsu garela eta are gehiago batasuna dagoenean. Guk behintzat badeko greba iraunkorra mantendu behar dugula, eta baditugu hainbat mobilizazio, adibidez, ostiral honetan joango gara Eusko Parlamentura, eta bertan edukiko ditugu talde parlamentarioekin hainbat elkarrizketa, eta eurek interpelazioak egingo dituzte parlamentuan, Eusko Jaurlaritzari patente mantenduko gara eta gurean. Badakigu bide bakarra dela eta mantenduko gara hortan.